Bi aste izan dituzue eta ez dakit haserreari buruzko etxeko lanak egin ote dituzuen. Bueno, espero ezagun gutxinez gure entzuleak asko dira eta egitako pare batek edo egingo zituela haserreari buruzko etxeko lanak. Aitor Aritz eta gure psikologo Aitor egunon. Kaixo, egunon. Ni bakit batek egin dula, Bai, batek egin du. Bai. Ezagun batek esan ditzen, apuntatu ditut eta gainera irakaslea zan eta lehen hezkuntzara eramango ditu bere ikasleekin lan egiteko. Eta 7 galderak erantzun ditu, Bai. Bueno, bai. Badakizue, 7 galderak erantzun litezke, Aitorren lagun bedek erantzun ditu, eta bueno, oso baliagarriak haserretzen garenerako, Hurrengoan haserretzen garanean, gure buruari egiteko 7 galdera horiek, eta batez ere galdera nagusi bat egiteko haserretzeak merezi izan du zerbaiterako. Ze normalean, haserretzen garenean, haserretzen gara, zerbait lortu ez dugulako. Orduan, merezi izan du haserretzeak, bueno. Horri buruzko galdera egiteko baliagarri dira Aitorrek planteturiko 7 galdera horiek, ezta? Lotura erraz bat eginez Aitor, hain nintzen pensatzen, Alzheimerra duen persona baten zaintzailea askotan haserretzen dela, edo haserretu litekela Alzheimerra duen personarekin, edozein gauza egiteko agindu, edozein gauza agintzen dionean eta ikusten duenean Alzheimerra duen personak ez duela kasurik egiten, ezin duelako. Normala da haserretzea, ezta? Haserre horiek emango dira, ez, Aitor? Bai, eta gainera aurreko astean esaten genuaren aritik, ez, konexio egoki bat egiteko, horren azpian badagolako nolabaiteko tristura sakon bat, ez? Zaintzaile batek, ez, Alzheimerrarekin bere senideteteko batekin topo egiten duenean, eta hasieran sentitzen duen ez jakintasuna edo galduta sentimendu hori, ez? Zer egiten du nik orain, ez? Eta zer da benetan Alzheimerra eta zer gertatuko da hemendik aurrera, ez? Lehenengo fase horretan, ez? Zaintzaileak edo senitartekoa behar dute olako babes sentimendu bat edo ezagutza barneratu jakin, ez? Zer gertatuko dan eta nola egin diezaioken aurre, ez? Baina karo egia da, batean zaintzailea bihurtzen zarenean, horrek bizitza aldatu dezakela, ez? Eta askotan egiten du, goiti bera. Eta denboran luzatzen danean, erradorrako gaixotasun bat etortzen danean, zaintzaile bat entzate egunero, ez? Egon, esfortzoak egin, lagundu. Maite duzun pertsona horrekin denbora pasa, zure bizitzaren gauza eskualde batera utzi, nekatu egiten zara, fisikoki ere arazoak agertzen dira, ez? Bizkarreko minak, tabarrekoak, eta gero emozionalki baita ere tristura etortzen da, neke sentimendu bat, energia gastatzen junte zaizu, eta horrekin batera batzutan ere, igual, inkluso errudun sentitzen zara, ez? Nahi diozu ondo zaindu, nahi duzu horregon, baina batzutan nekatu egiten zara, ez? Eta agertu daiteke horrelako, aipatzen duzun bezalako erantzunak, haserreak eta ezintasun horiek, ez da? Zegorra. Pasaren astean izan genuen, Alzheimerraren eguna, mundu osoan horrela dago izendatuta, baina, Alzheimerraren errealitatea urte osoan dago, eta horregatik, gaur tarte bat egina izan diogu, eta takit dato batzuk eman ote genitzaken pixka bat momentu honetan gaitzak duen presentziari buruz, aurre ikuspenek diote, gero eta jende gehiago, igo egingo dela, ez da? Alzheimerra duen jende kopurua, ez da Euskal Herrian, ez da? Guk hemen Euskal Herrian, Euskal Erkidego Autonoman egin ditzazkego horrelako proiekzioak, ez? Datu zehatzak ez dauzkagu, baina estatu mailan eman ziren datu batzuk, esaten da 75 urteko pertsonen artean unoko 7 garatu dezakela gaitza, baina pentsa, 85 urtera iristen bagea, unoko 50 iristen da, ez? Horre jartzen gaitu, Espainia mailan adibidez 1.200.000 pertsona eduki dezaketela gaitza, eta Gipuzkoara Bizkaian gutxi gora beraztak dut zehatza, baina 40.000 pertsona, 45.000 pertsona eduki dezaketela. Eta 2050 urtean, 75.000 iritsi gaitezkela, baina ez da bakarrik gaitza okan pertsona, ez? Gehien larritzen duna eta bizitzen duna da, baizik eta senitartekoak eta eragiten duna, ez? Claro. Eta horrek eramaten gaitu 250.000 pertsonaraino, ez? Pentsa ze puntutaraino, ez? Eta gero, nik gustatuko litzateke olako epan bat egitea, ez? Pandemia garaian horrelako gaitza bizi izan dutenak eta etxean daukatenak, ze sufritu duten, ez? Ze isolamendu soziala bizi izan duten ere bai, eta hori gustatuko litzateke ere azpimarratzea, ez? Lehen aipatzen
genuen, ez? Horrelako gaitza bat hartzen danean etxean, gezurra dirudi, baina oraindik badago laukako estigma pixka bat, ez? Bai. Eta hau oso esan beharra dago. Baliabide asko ditugu gizarte mailan, zentzu horretan zerbitzu asko ditugu, babesa handia dago, eta etxean horrelako diagnostiko bat jasotzen duzunean, mesedez, bilatu laguntza, etxean gehatzen baldin batzea, ez da zer medikuak zer ematen dizunean, informazio ematen dizunean, medikuek, ematen dizute informazio pixka bat, baina hor geratzen da beraien lana, ez? Hortik aurrera nora jo dezakezu edo nork eman dizazuke laguntza, Aitor? Begira, nik hurbilekoa, daukagu hemen Gipuzkoan Afagi Bizkaian, Afa Bizkaia eta Araban, Afa Araba, eta izugarrezko lana egiten dute. Bai gaixoekin eta baita ere familiekin, senideekin, bai laguntza ematen diete, trebakuntza, informazioa, talde terapiak, irterak egiten dituzte, eta lehenengo pausoa da bertan hurbilan ditugun elkarteetara hurbiltzea. Galdera egitea eta laguntza eskatzea. Bai, eta esku zabalik jasoko gaituzte eta hasiko dira guri laguntzen, eta sare bat topatuko duzu. Eskenean askotan behar duzu norbaitekin partekatu, norbaitekin hitz egin, beste esperientzietatik jaso, eta ikusi gaixotasun honi aldiozula horre egin bestik babesarekin. Zezu bakarrik etxean, hori oso gorra egiten da. Batez ere ikusten duzunean parendokazun pertsona hori pixkanaka jeisten ari dela, eta ez daki bere gaitasunak ere galtzen ari dela, ez da? Bai. Eta nahi zazuk lagundu, bera ja ez dela itzuliko, lehen bizizuen egoerara, ez da? Prozesu da, eta batzutan prozesuak izaten dira oso askarrak, ez esaten da zinberra 3 faseetan garatzen dela, eta egia da, lehenengo faseetan, igual ez dela inlarria, gertatzen dira aztea gauza batzuk. Gauzak azten zaizkio, baina horrenik ezagutzen zaitu. Baina bai egia gero fizikoki ere, mugurtasuna galtzen dela, eta azkenean identitatea galtzen denean, eta errealitatearen kontzientzia, hori oso gorra egiten dela. Gauza asko esan litezke, foko batez ere jarri duzu zaintzaileengan, zaintzaileak gehienetan emakumeak izaten dira, edo familiakoak edo kanpotik datozen langileak gehienetan emakumeak izaten dira, ez? Bai, eta nik uste hori ere azpimarratu behar dagoela, ez? Berriro ere emakumeei egiten duten lana, ez? Eske egia da gizonezkoak ere, etxean bere emazteak edo hurbileko batek horrelako arazoak noski egin behar dutela lana eta implikatuta egiten dutela, baina berezik izaten direla emakumeak konpromiso handina hartzen dutenak, bere bizitzaren arlo gehienak alde batera uzten dituztenak, eta azkenean egiten duten esfortzua izugarria da, ez? Zaintzaile profesionalak emakumeak izaten dira gehienak eta ez profesionalak ere bai, ez? Eta nik uste dut, ozen esan behar dagoela, ez? Osasun publikoa ezingo luke, ez? Aurre egin, menpekotasuna daukaten pertsone, daukaten beharrei erantzutea, ez balitzateke emakumeak isilean etxean egituzten zaintza lana guztiengatik. Eta hori azpimarratu eta ozen esan beharra dago, ez? Eta gainera ere, gaixotasun honek ere emakumeekin bereziki gehien jotzen dute, badakigu diagnostikatzen diren Alzheimer kasu guztietatik 60% eta pixka gehiago emakume eragiten dietela, eta baita ere 75 urtetik gorako emakume batek prioritate bikoitza dauka Alzheimerra garatzeko bular minbizia baino. Ez nahi dut, kontuan hartu dezagun gaixotasun honek daukan prevalentzia eta daukan arriskua etorkizuneako, eta baita ere dauka genero ikuspegiko irakurketa importante bat. Esan dugu, horrelako kasu bat etxean egokitu ezkero, elkartetara jo litekela, eskuzabal hartuko gaituzte, laguntza emango digute, gauza asko dago, daude aplikazioak, zerbitzuak, eskaintza zabala dago. Bai, badago aplikazio bat interesgarri, badaude asko, baina egon ez harakatzen bat da zaindu izenekoa, eta app hori deskaratu daiteke telefonoan, zaindu. Eta dago, zaintza lanak egiten duten pertsonentzako, zaintzeko diseinatuta, ez? Egiten du horrelako analisi bat, zindan zure egoera personala, ze arazo fisikoak ikitzazkezun, emozionalak, zure errealitatean nolako den, eta horrelako programa, ez dakit, personalifikatu bat, ez, garatzen du zuretzako, eta laguntzen dizu ere, familikideekin eta besteekin, koordinatzen, aplikazio interesgarria da, eta gero badaude ere beste zerbitzu batzuk, adibidez, en casa izeneko aplikazio bat dago, eta zerbitzu bat, etxean zaintza lanak egiten duten pertsonentzako zuzenduta, eta esatizut, horrelako informazio guztia, eta asko gehiago, elkarte hauetara hurbilduta, Afagira hurbilduta, edo Afa Bizkaia,
Bizkaia da Araba, urbilduta eta jasoko dezu informazio pila bat eta behar dituzun baliabide gehienak. Badakigu mundu mailan ikerlari asko ari direla lanean, eta Euskal Herrian ere bai, botika bat bilatzeko, ez da, gaitza sendatuko duen botika bat bilatzeko, momentuz, utopia bada, aurrera pauso handiak eman dira, eta pasaden astean ikerlari, zuk ondo ezagutzen duzuen ikerlari batekin hitz egin genuen, eta esan zigun, ikerketak ondo doaz, eta baikorra gara, baina oraindik ez daukagu, zera... Oraingoz ez daukagu botika hori, ez da, sendatuko duena, gaitza sendatuko duena, ez? Ez dago, baina asko horretu da, azkeneko urteetan neurologikoki identifikatzen zentzu diran, Alzheimerrarekin edo dementzia desberdinekin agertzen diren biomarkadoreak, ez? Eta horretarako, horretiko diagnostikoa, goiztiarra egiteko, asko horretu dugu. Horrek, ematen du ez dela garrantzitsua, baina bada, zeren eta zenbat eta lehenago identifikatu edo diagnostikatu, orduan eta gehiago atzeratu itzazkezu gaixotasun honek ekartzen dituen sintomak edo ondorioak, ez? Eta egin dira ikerketa oso interesgarriak, adaiz, badakigu estimulazio kognitiboa, memoriako horiketak egiten bali maituzu, sopa letra horiek, sodokuak egiten maituzu, memoriako lanak egitea ere laguntzen du atzeratzen sintomatologia horiek, badakigu kirola egitea ere atzeratzen duela, elikadura oso zentsu bat eramatea ere bai, eta baita ere guk geu psikologia fakultatetik kualiker ikerketa taldean ari gara programa berri bat esartzen, zeren ikusi dugu gaitasun emozionalak lantzen bali maituzu, adibidez ez, emozioak ezagutu, jakin ze sentitzen naizean, zure emozioiek adieraztea, zure adimen emozional lantzen bali maituzu, gutxitzen da alde batetik bakardade sentimendua, depresio sentimatologia eta anosognosia. Anosognosia da zu daukazun kontzientzia gaixotasun bat eduki dezakezuna. Adibidez, momentu batzuetan, hasten zara memoria galerak eukitzen, eta horretaz hortzen bazea, orduan, anosognosia ez daukazu, ez da, gaitasun hori. Eta lantzen bali maituzu gaitasun emozion horiek, lagundu diezaiozu pertsonari bere bakardea sentimendua gutxitzen, depresioa gutxitzen, eta anosognosia ere bai. Horrek indartzen du, dimentsio horiek handitzen dute, Alzheimerrako sintomatologia. Eta gaitasun emozionala nola landu genezake. Aitortza adibidez, elikadura kirola hori gure asko dago, badakigu gutxi asko nola egin genezaken hori, eta letra zopak ere egin genitzake, eta sudokoak ere bai, baina gaitasun emozionala hori nola lantzen da? Gaitasun emozionalak lantzen dituzu, guk erakusten diogu bai familiekide eta baita ere gaixotasuna edo diagnostiko goiztiar badaukatenei, beraien emozioetan zentratzen, alfabetatzen, jokoak egiten, laizter espero dugu datorren urteako aterako dugu liburu bat, esku hartze batekin, ariketa pila batekin emozioak lantzeko. Eta adibidez, badaude joku batzuk oso politak, familiekidean egin ditzazkezunak, emozioen bingoa deitzen dana, eta holako asko daude, alfabetatzeko emozionalki, zure emozioak adierazteko, orain, aipatu edo horreko astean, aipatzen genituen 7 galdera horiek landuz, haserrea eta beste emozioak identifikatzeko eta erregulatzeko. Modu asko daude. Badakigu, emozioa eta kognizioen arteko harremana, bi norabidezkoa dela. Beraz, lantzen baduzu emozioak, kognizioa ere hobetu egiten. Hori gara Alzheimerari buruz, eta esan dugu, Aitorrek esan digu, gaur egun, Alzheimer kasu bat egokitzen bazaizu etxean edo gertu, laguntza emango izuten elkarte asko daudela, eta aplikazio bat ere ipatu duzu hemen, jendea galdezka da, errepikatuko tezenuken aplikazio horren izena. Bai, da, zaindu, eta deletratzen da Z-A-I-N, zain, eta gero D-O-O. Zain-do bezala. Eta Google Playen sartzen bazea, mugikorrean, deskarratu dezakezu, eta oso ondo dago. Zain-do. Bueno, ze etxeko lan jarriko dugu astonetarako, Aitor? Begira, oso etxeko lan polita. Nire asko gustatzen zait. Eta da, memoria lantzeko, baita ere ongizatea bermatzeko, lantzeko, eta loa laguntzeko ere bai. Askotan, oheratzen garenean, loa hartzea kosta egiten zaigu, arazoak etortzen zaizkigu burura, ez da? Guztiko kezkak eta barrekoak. Eta, gure burmuina pixkat berrezik eta prozesu horretan, oso polita litzateke, oheratu egiten zaren momentuan, hastea gogoratzen egun horretan gertatu zaizkizun gauza onak edo positiboak.
zurekin edo norbaitekin ez, eta txikiak izan, esfortzu bat egin gogoratu, ze gertatu zain, niri ze gauza ona gertatu zaizkit, eta errutina bezala hartzea hori, gutxinez, 6 egunetan. Eta gauza txarrak etorriko zaizkizu bestela ere. Orduan, gogoratu gauza honekin, ez? Egunean zer pasa zaizkizun gauza on txiki horiekin. Eta bi variante ditu horrek, eta egin dezakezu jauian zaudela gogoratu horretaz, eta gogoratu eta segi gogoratzen eta fortzatu buruari, nez eta gauza txarra etorrizu, zaiatu gogoratzen gazana, porque gertatu zaizkigu. Seguro, eguna luzea da, horirako eta txarrerako. Orduan, urrengo goizean, bi variante daude. Urrengo goizean, jeki, eta gauean gogoratu dituzun gauza horiek, lo hartu baino leno, paper batean idatzi. Gogoratu dituzun guztiak. Eta beste variantea da, nahi badezu, oiatu baino leno, egin dezakezu ariketa hori, eserita eta idatziz. Eta gero, eratzen zarenean, idatzi duzun hori gogoratu. Nahi duzun bezala, gehien gustatzen zaizuna. Baina garrantzizkoena da idaztea. Idaztea oso importantea da, Manu. Oso importantea. Gertatu zaizkizuen gauza honoiek, edo oiratu horretik, edo horrengo goizean, idatzi. Eta hartu zure kuadernotxoa eta edo erosi libreta txiki bat edo, venga, 7 egunetarako, gauero, eta ikusiko duzu. Gaur berta joango naiz, erostera, kuaderno txiki bat, kaiera txiki bat, gertatu zaizkidan gauza honen kronika jarriko diot. Bikaina, Manu. Venga, adorna ez da komentatuko dugu. Osondo. Aio, Aitor, besarka handi bat.